Transgenikoen laborantzak lehenengo aldiz gainditu du munduan 100 milioi hektarearen muga. Era berean, transgenikoak ereiten dituzten nekazarien kopurua izugarri handitu da. 10 milioi baino gehiago dira jada. Munduko 22 naziotan landatzen dituzte transgenikoak. Estatu Batuak da nagusi, transgenikoen ekoizpenaren erdia baino gehiago, 54%, haiena baita. Europan bestetik, Espainia da buru. Hori bai, intsektu jakin batekiko erresistentea den arto transgenikoa bakarrik ereiten da. Azken datu bat, eta hau ere esanguratsua. Monsanto multinazionalak kontrolatzen du labore transgeniko guztien 60%. Aziantzuak sortzeko diseinatu dituzte landare transgenikoak. Eta horrek multinazionalaren menpe jarri dituzten munduko nekazari asko eta asko. Eta zure iritziz, zen neurri hartu beharko lirateke bermatzeko, batetik zientzia eta teknologiaren abiadura egokia dela, baina bestetik bermatzeko bai osasuna eta bai ingurugiroa errespetatuko direla. Nire ustez, Europa daukan legeria gaur egun da mundu mailan dagoen artean hoberena. Europa jarri ditu mahai gainean ingurugiroa, kontsumitzaileen eskubideak, baita nekazarienak, ikerlarien eskubideak, eta saiatu da, oreka puntu bat bilatzen. Zenbaitek esaten du transgenikoek balio dezaketela munduko gosearekin amaitzeko. Baina noski badago beste arriskua, eta zera da, herrialde pobreak are menpekotasun handiagoa izatea multinazionaloiekiko, ez? Aziantzu horiek saltzen dituzten multinazionalekiko. Zer baliabide ditu legeak bermatzeko benetan gosea murrizteko erraminta bezala erabiliko dela? Hor galde asko sartu dituzu batera. Alde batik esan behar da, transgenikoak bai daukatela gaitasuna gosearen aurka zerbait egiteko. Zen, ekoiztu daitezke elikagaiak, orain arte, emankorrak ez diren lurraldeetan. Orduan, posibilidade hori badago. Gertatzen dena da, mundu maila momentu honetan dagoen sistema ekonomikoak, herrialde batzu txiro egoeran dituela, eta hortik ateraterik ez dutela, pobrezian daudela, sistema horrek bultzatuta. Eta orduan, transgenikoak sartzen baitugu sistema horretan bertan, izango dira, injustiziarako beste aukera bat, ez da horrelaketarik egongo. Dena den nik uste badagoela itxaropenerako zerbait. Zen FAOk duela 3 urte aitortu zuen, pobreziaren edo gosearen atzetik, ez dagoela bakarrik elikagaien falta bat, baizik eta elikagaiak edo aberastasuna banatzeko era ezegoki bat ere. Eta hori izan da, orain arte, ofizialki gosearen faktore hori aipatu indan lehenengo aldia.